Egun ondizuela pilotazaleok, berako ez zegara pilotalekutik, gaur hemen amaituko dira ados pilotaren binakako txapelketen biligaskak, promozio mailakoa lehenik eta lehen mailakoa gero, promozio mailan erabaki beharreko den erabakita dago. Finalean dira Intza Arruti eta Dunixe Alberro, eta Gomez eta Sotil. Datorren asteko final erdian hariko dira, Iriarteren eta Ernagaren kontra. Hauxe izango da gaurko lehen partida, Arruti eta Alberro batetik. Finalean direnak eta datorren astean finalardian ari beharko duten Gomez eta Sotil bestetik. Eta ondotik bigarren partidan, lehen mailako finalardietako guruzaketak erabakiko dituen partida hartuko du. Ez zegarak, Barrokal eta Perez, Gomezen eta Agirren aurka aldaketa bat bada hor, Barrokal zen berez jardutekoa Alejandra Perezekin, baina atzo partida gogorra izan zen Bergaran eta bikietan zerbait sumatu omen zuen, fisioterapeutaren eraio zuen mailik partida amaieran eta datorren astean finalardia duela eta gordetzea erabaki zuen, gaurkoan ez jokatzea eta hortaz indarrak datorren asterako gordetzea erabaki zuen eta nik uste zantzuzko erabakia dela hori eta Natale Aranburuk ordezkatuko du, txapelketan Aranburuk eta Mendiburuk ez dute noski ezertarako aukerarik eta Lazkaotarra deitu dute gaur ados pilotakoek mailen ordezko lanetako. Hasi da bien bitartean hemen jaialdia, promozio mailako partidarekin txokoan Intza Arrutik egindako jokaldi batekin eta ikusiko dugu bazen rematen digun lehen partida honek, batzuk finalera begira sentsazio onak biltzera eta besteak finalerdietara iristeko helburuarekin euren jokoa lehengo ostiral arratsaldean Oiartzunen eman zuten joko maila berrestera etorriak izango dira bertara berara bi eta huts, bigarren sakea saket lortu du Intza Arrutik eta momentuz berak egin ditu tanto guztiak, lehen da bizikoa moztuta eta bigarren sakez Zoiana Orbegozo. Egunon, lehen partidak ez du ezer erabakiko, baina bada ez bada lau pilotarientzat finalera eta finalerdira begira sentsazioak biltzeko eguna proposa da gaurkoa. Bai, hoi da, egunon, lehenbizik, gaurko partido honek ez du ligaxka honetan ezer erabakiko, baina bai izan dezuna sentsazio onak hartzeko eta partidu ehar bat disfrutatzeko partidua du eta hoxe partidu presiopeko partidu nola ez da, lau pilotarik behan emateko gai dien. Eta hasierako hiru tantoetan Intza Arruti erritmoa markatzen eta jokoan hasten tanto bi egin ditu dejadaz eta aurreko asakez ere bai, orain arte guztiak berak egin ditu eta bikain diardo, hasieran erakusten ari denaren arabera. Bai, hoi da, saketik Intzak aspantze baldin hor oso bizi emateo eta meiniteu, eta gero horra horretiken bizitasun horrekin emateo nortan, hemen meiniten nahi dor, pelota azkar etorre zaie, eta, zeran pixkatu handiken peloteo gutxi indu eta frontoira jartzeko ere berrezitea hola pelota kada batzuk eta ondiken asko galditzea eta pelota batzuk jota gero egokitzatzeien frontoira eta ondiken partidu behar bat ikusten. Pilota bizia darabiltze, baina pilota lekua bera ere halakoxea da. Bai, pixkat ez du maten nahi merezatatzen, baina kosta itea frontoi honetan jartzen. Honek joko ezin dut eta askotan igual egokitzea kosta itea bizkatez, baina sartzeien. Ez da biziegia den horietakoa, baina zoru lakarra dut hemen pilota biziarekin ari denarentzat abantaia izan liteke hori. Laugarrena Dunisek egin du pilota bien tartera bilduta eta txapelketa guztian zehar erakutsi dutenak balio du gaurko, atzean Dunisek gaztea izan arren sendoa da eta oso pilota gutxi galtzen du eta Intzak eguna baldi badauka arrisku handia sor dezake aurrean, hasieran erakutsi du hori eta nik uste partida guztian zehar datozion aukeretan ere hori egiten ahal eginduko dela eta orain zabalean jokaldi egitera joan da Urrunxamarretik Dunise eta pilota txapapera joan zaio, bat eta lau. Bai, hori da, hor aztik ematea juntzaio, baina
bera juntzaio, Da, esan dena, hor, intzak bai aurrin arrisku daukela, eta, bueno, Gomezek nik uste bai, berdin, hor hartzonen indartsu da baita, eta behan jokuak uste baldin hor honek eminin lezakela. Sakera dator, Uxue Gomez, ostiralean ez zuten oi hartzunen irabazterik izan, baina maila ona eman zuten, partidan sartzea apur bat kostatu bazitzaien ere, eta gaur hasierak harin ies egin badie ere saiatuko dira berriz ere desabantaia ekartzen eta partidan ahalik eta azkarren sartzen, egokitzapen lan hori egiteko beharrezkoa delako, askotan jokatzen ez diren pilotaleku hauetan neurketan ondo sartzea eta gero arrutik pilota ederki zabaldu du kantxaren erditik eta hor iritsi bada ere eramateko moduan hanketara etorri zaio eta azpitik nik txapa ikusi dut. Irekitzen hasi da eta ez du lortu, baina berantzko joera hartu du arrutiren pilotakadak. Bai, nik hor txapa hotxara iruditu zait, haitu itela, baina epailek ez du altxa esku eta behan alde azkenean pelotoi eroin da eta ez da aldiagundu. Haite aurre aldean dago eta guk baino beto entzun beharko zuken txapa entzutekotan, baina adierazgarria da era berean aurkarietan inork esetu ez izana, zalantzazkotzat joko zuten eurek ere, edo garbi ez dutuzte ikusiko zutenik. Akaso nahi ikusten gaizki. Hori ere gertalideke geu atzealdean gaude eta entzungailuak jantzita ditugu eta askotan geure baldintzak ez dira hotxak entzuteko honenak izaten. Zabalera naita orain ezker hormatik eskumaldera, zabalaldera sotilek eta edarki zabaldu du pilota hori, zertxo bait gainera etorri zaio, baina bertatik nola edo ala kentzeko aleginean ederra egin du tantoa. Bai. Espero gabekoa, berak seguruenik. Zabalea olea jondakuek arriskutsu gitzetik eta gaina lurrine asko atea da eta oso urrutik heldu zaio, intzai. Eta orain Uxuari da hemen erritmoa markatzen, sakeak berak pixka bat lagunduta langintza horretan, aurrera etorri da bat eterdi biraino Gianire Uxueri lagundu guran, atzera Alberrok ezkerrez eutxi arrotu eta kendu sotilek eta gero frontis erdiko pilota. Alberrok baita sotilek ere are luzeago eta are arroago. Dunisek eutxi besterik ez du egin. Sotilek eta gero azpitik jokaldia markatzen hasi eta pilota txapara joan zaio. Intza arrutiri, esan dugu, trebea dela horretan, baina hau ez zaio nahi bezala dira. Ez, beha baino, nik uste baino geixo tira dio ez da hor azken momentu nur. Beha, iteazen joan jokaldi hortako, eskun ez zaio berbezala sartu eta bera jontzaio. Atera du sakea. Uxuek luze-luze, baina gainera etorri zaio zertxo bait. Pilota hori, Dunixe Alberrori pilota bera bizia delako, oraingoan txokoan luze. Intza aterarazteko bere tokitik, eraman eta berriz ere azkar etorri da aurrera, bada ez bada. Uxueren jokaldirako arriskua saiestearren, zabalean bilatu duzuloa lehen da bizi sotilek eta gero berriz ere segidan bigarren aldiz. Pilota bertara igorri, oraingoan luze, baina txoko erabilirik Alberrok eraman pilotak ezker hormaio ondotik, atzera Uxue Gomezek ezkerrez bostet erditik, ezker hormatik atera Iturendarrak, zizurtarrak zabaldu, zizurkildarrak bildu eta ezkerrean barreneratu gainera, txokoan berriz ere Intzak iritsi da bertaraino joan eta gero Sotil eta gero Alberrok atzeratu nahi, baina ezin Uxuek joetzezan eragotzi, atzera, oraingoan bai. Uxuek entzeraino pilotak da luzea, Alberrorena. Txokoan barrena luze eta ezkerrera, arrutik. Eraman eta pilota zabaleratu, Sotilek, txokoan dejada orain Gomezek, Dunisek eraman eta ireki, airez, toki berera zabalera. Intzak, zabalean beste dejada bat Gomezek eta bigarren botean jaso du Intzak eta lehenengoan jaso balu ere
Botea kanpoan egin duenez, jokaldiak jarraiz ezan, ez zuen pilotaka daurrek bat ere arriskurik. 4-5 eta tanto bizia izan da. Eta bada ez bada, pilotalekura jartzeko egokitzeko ona. Eta oso mugitua, batez ere aurrelariek lan handia egin dutelako atzelariak ere mugizite zen. Bai, hoi da, eta hor nik ustet gaur janire hor txokoalde asko jaisten nahi da, ez? Atze aurre asko jo biltzen, ondi partidu nasera da, baina, geho partidu aurra dijula, neki ere sumatuko hau ez, baina ikuste hor intzak askotan hartzeko hor txokoalde hortan dejada o zabalen motatzeu, eta bi hartzen nahi di hor janire txokoalde hori eta usue hor zabalaldea, ondo haide defentsan, baina asko moitu azten. Eta orain ezker hormara, luze jota, tantona eta pilotaka ba zitala. Jasotzeko ez ginezko, ezker hormak ez duelako, horretarako aukerarik utzi. Dunisek eskurik sartzeko ere ez baitu tokirik eman. Bai, hori da, esan duena lehen aseran, aintzak arrisko ondo jo gaur, baina usueke horra aurrien asko moitzeko baita indartxu da, baita neskandile da, eta hor arrisko duke ez, saketik eman eiteio, eta gurrengo aukera aprobetxatze baldin bau, hauek mina hundile lezake. Eta gerora ez du esan sarrerakoan, baina partida honetan ez dago ezer jokoan, eta behar bada urdinak eta gorriak, bibikoteak lasaiago hariko dira, eta partida azkarra izan dadin ahaleginduko dira, datorren asterako edo aste bibarrurako askorik nekaz daitezen. Nekien nik uste hauek ez lukela datorren aste arte denbora bauk eta partidu gorra ondi jokautare gaur horren bildurrik ez duek eberer. Baina bai, disfrutatzeko partidua, ez duea erabaki horra, baina danak naiz ditego irabazti eta gaur saioko ie. Zalantza barik, kantxara ateratzen den aldiro, pilotariaren gorra hori, asmoa da irabaztea eta hau ere tantoko gorra izan da. Utsu egomeztek dejadaz ederki bukatua, txogotik, hor ezker horman jota pilotak erdirantz egin du eta gero ezkerrez goxo, dejada oso polita txokoan. Bai, oso ona. Ondo ikusi du eta Dunis ere hor janiren atzen zion eta hor buelta mateo garaien pelotare pixkat biztetik galdu eta ezker parete ikutu ondoren bina erdia atatzien pelotoik askotan okerroa izite eta ez egiten du, aiau biteko inok. Aurreko saketzen bait laburra atera ditu, oraingoa luze. Eta atzean janire agintzen lehen da biziko pilotakatik eta Dunisi orain arte eusten. Bai, erasuan janire asko arratzua duen pelotaia da normalean, baina gaur pelota bajuxo eta ematen inderrez dabil eta, esan duen leheno, bi aurrelarik hor bizitasun horrekin aprobetxo indezakela eta aurrien erasun daunak arrisku dauke ez, defentsan, baina erasoako aukera dan eta asmatzen dakor miniten nahi da. Eta orain jokaldirako intentzio garbiarekin hanketara gurata, bidali dio pilota, bota dio pilota intzak usueri, eta usuek sotamanoz ahalegin egin duen arrain jasotzerik aztu izan. Sartu intzaia buskat. Eta orain intzak berriz ere aukera zabalean jokaldia, iritsi eta gaizto bildu usuek ezkerparetara, ezkerrez Alberrok jaso berriz ere txokora, eta hauere gaizto zijoaken, ezker horma hainbeste jo ezpalu, txokoan gero jokaldia. Dunisek jaso, erdira orain baina luze eta bizitasun handiarekin, eta zabalean gerora jokaldi saiakera. Baina antzua erabat, txapapera joan baita. 7-6, Intza eta Dunise, berriz ere aspalditxoko partez. Bigarrenez partidan aurretik, orain urrengo lau eta utzi izan dira. Partidak berdintzera egin dut, berriz ere, oso alde txikiarekin. Bi nafarrak ditugu markagailuan, tanto batez aurretik. Eta hor dominatzen ibili da usue aurreko tanto hortan ez, gorrilek era defensa, baina defensa ona ere gutxio eta eraman dio, eta azkenen erasuen
aukera ona ikusi du Zabalen, ez zaio batea, baina bai, gorreiek token doi handiteko bat defensa handia dukeela da. Partidu asko ekarri ditue, hola, defensa eta gero aukera dunen intzake bukatu ditu. Eta, bueno, haguain saketik, beste sake bat asko bazartzen nahi da hor tanto batzutan, da ezin izko intzaio Janirei. Sakatzaia gintza eta dagoeneko hala egindako baditu biak oso antzekoak, ezker romara sartuak eta eramateko ezin ezko gortatu zaizkionak Janire Sotiri. Janirek berak askorik ezin arrotu, baina ezker romara bildu du. Uxuek ezkertzea arrona, Intzak jokaldia Zabaletik txokora, eraman eta arrotzearen laguntzarekin Intzak kendu Janirek, eta horrengoan ezkerrera eta gaizto Dunisek eraman. Baina ezin Uxueri sartzeko aukerarik kendu. Erdira, indartxu eta bizi-bizi. Ezker hormara Dunisek, ezkerrez Janire Sotilek eraman, Zabalean jokaldia Intzak. Hau ere benetan dotorea, abiadura zarabil pilota eta hala erabiltzen asmatzen baldin bada. Jokaldiak egiteko aukera areagotu egiten da. Eta hau ere dotore atera zaio. Bai. Intza Arrutiri. Oso ondo botata, tanto bikaine lortu du. Da hor aurrien aukera dunak erasoan asmatu ezkeo, esan duena mina hundi eta gaina olako zehaztasunekin inezkeo, are errau. Bakarra galdu du, ura ere erasoan ari zela huts egindako pilota izan da eta halakoak barkagarriago zaizkio berez horretarako joera duenari. Eta orain beste bat, urrundik hau erasoan ez, defentsan galdua izan da. Baina guztat defentsan baino... Uxuek behartu dituelako aurkariak eta hor araño ietxi eta ez dakit izote den zuzenean defentsatik erasora pasana izan pilotaka da bakar batekin. Izan dara uste nik, ez da jasotzea bakarrik joan. Eramatera joan balitzak aso eraman egingo zuen, baina askotan Zabalean aurkariari lanak eman ere egin nahi izaten dizkio, berez eraso zale denak eta aurreko banetza izkio gauzak nahi bezala atera, sakea labur orain, baina ezker hormara, ezker horman jo duenez, espero baino bote asko zapalago egin dio pilotak Duniseri eta ez da behar bezala iritsi, pilotarekiko distantzia ondo neurtu ez izanaren ondorioz. Ba, ikusi du hor pareta ikutzen jola eta zuzena junda aurrea, baina txosta egin du eta ezin izkoen zaio. Ez da, alere atzoko Bergarako pilotalekuarekin konparatuta ezker horma jozkero pilotak hain nabarmen geratzera egiteko joera duen pilotalekua, geixiago ateratzen da, baina ezker horman jozkero Zabalera ateratzeko inertziatxo ere izan dezake pilotak eta halakoetan bertan edo oso gertu ez baldin bazaude ez ustean harrapa zaitzake eta erantzunik gabe gera litezke halako pilotak. Bai, askotan hor paetatik bueltan dienak asko atatzenen ez da ondo bildu berrizitzea hor bestela aldein itegu eta eskatoi guain Janirek sartu intzaio eta ez du lekuik oki behar bezala gorputza sartuta jotzeko aukera eduki eta bera gontzaio gaina ematea jonda eta amargarrena gorrintzako. Hori da, zertxo bait gainera etorri zaio pilota hori Janireri eta azkenean nahi bezala jotzerik ez. Pilota txokoan arroxamar Intzak, Janirek eraman bai, baina gehiagitxo harratu, 11:08, iritsi dira lanardietara. Intza eta Dunixe, partida hasi denetik, 18 minutu oraintxe bete berri diren honetan. Eta akatxiki horietan joan zaio orain arte partida, ez dira gaizkiari, baina zehaztasun faltagatik edota arrotzera joateagatik aldutako pilotetan da aldea, eta baita saketik bai. Saketik ere, Intzak oraintxe egin du bere hirugarren asakez,
baina saketik bertatik ere ari da Zizurkildarra partida zertxo bait beren aldera eramaten eta jokoa aditzaren erabilerak horretarako aukerarik ematen baldin badigu bederen hausten. Bai, hor saketik asmatzenak asko dauke ez, geho karritare oso aurrin gelditzea baldin ba, erasuen bai usueko bai intzak aukera etortza zaile eta mina ondo egiten nahi diet. Eta bai, hor atzekalde hortan saketik karga bizka da hartzeu eta Dunisek. Eta orain ere uste du Dunixe ematera joan dela eta txapapera joan zaio. Bai, hor baitu, bat baino beste bate bai, leheno. Bai, hemen sartu behar da, gara bestela emateagunezko ikusi da lehen hori bera gontzaio eta ematea jute bat emazea zuti xamar, zela eskundon sartzen. 9:12 ez dute, inolaz ere partida joana, Uxue eta Janirek eta hal egin dugu dira, gogotik hal egin du ere. Partida ekartzen, sakea labur eta gero zabalean jokaldia Janirek, baina zehaztasun apur bat falta orain ere. Beteluarrak, 13 eta 9, etzen aukera txarra, zabala bai, arrisko ondo jazeuk. Libra zegoelako, baina kanpora joan zaio pilota. Bai, den hori beste bat olaxe egon zaio eta baina hau. Bai, zabalun hortan. Leku ondo jazeon, intzare pixka barra sartuta, urruti. Eta aukera daukenean gaur botatzen nahi da Janire, baina hoxe, zabaleko arrasto hortan, justu baik ere ez da izen barron, eta beste utxoitetxe horrekin, lau tonton aldi egoain beste bat. Eta aurrez Dunisek galdu duenaren oso antzekoa. Orain ere ematera zijoala, zuzenean beko lasteirara joan dako pilota. Bai, alaxe, hain deskantzu eskatu du, eskate ondo torreko zaile. Zalantzari gabe, aurrez esan dugu, ez zutela partida askorik joana, baina oso tanto gutxitan aldatu da, eta oso gorrien aldera egin du partidak. Eta gehien bat, lehen esan dugun bezala, akatsek eta zehaztasunik ezak erabaki dute orain arte partidaren norabidea hein handi batean. Bai, esan dena erasun asmatzunak alde ondo jauk eta gero hoxe euki dio hor Janireko hain utxeite batzuk hor erasoa pasan nahien eta hortxe gorriek utxeite kutsixo eta aldi hortxe dau. Alere esan dezagun, atzelarientzat bereziki, jartzen ezpazara ez dela bat ere erosoa pilotalekoa jokatzeko, eta batzuetan beste kontutxo bat ere bai, zeuk aurrez izpidera ekarri duzun hau ematera joan ezkero gerririk sartu ezin bazaio, nahiko azaia dela hemen arrotzea eta pilota eskuan behar bezala sartzea. Bai, da nik uste hor bemeinokoetan gertatu zaiela, bai Janirei, Dunisei behar bai, eta hoxe, hain deskantzu ondatiken urdinei botileruek argitu izken gauzak eta berriz partidun sartzeien. Horretan asmatzen ikusten ditugun edo eta hor bikain bai, oain. Partidak oso bestelako norabidea, oraintxe duenari segitzen dion. Uxuek txokoan luze, intza atzera etorri da, bitarditik ezkerrez jaso eta pilota luze jarri, ezker hormari garrapatu gabe ordea. Are luzeago eta are atzerago Xotilek, Alberrok jaso. Larraundarrak moztu, arrutik jaso, txokoan luze Gomezek. Eta orain Janire sartuko da jokoan, berriz ere jaistera joan da, eta gure txapapera ez da bilzorteko, txaparekin eta txapazpiarekin. Bai, hor, baina urdinak izan diez, hor erasun erabat, baina hortxe, bukatze hortan utxeite batzuk egiten nahi die urdinak, eta gorriak, hoxe, baina
ekarri deilue, pelota bat, 2-3, eta urrengo pelotak adan nahi hortan, behera jontzaio urdinei, eta Eusegoain partidu pixkat hausten ikustea, tanto hau lortu eta ja, saketik eta beste tanto bat. Eta hau ere txapara, eta hasi da. Zertxo baita morratzen, Uxue Gomez. Pixkat oain Uxue jokuzkanpo pixkat. Eta partidatik ateratzen ere bai. Eta bai ezin emezela pixkat aire desesperazio puntu bat egin guzteia, baina oan sartu berra, oke? Hemen saki hartze baldin baue tanto bat egin da behiek min lezake, leheno egin du, eta iatakada hori lortzeuen. Sakez laugarren aintzak, baina hau eramateko moduko izan zitekeen. Janirek galdutako 5garrena, eta orain bai, pixkanaka ari zaie jo baten partida. Bai, hoi da, sandako ona. Eta partiduzik atata ikuste urdinek, eta ea lortzeuen sandako, tantoa lortu eta kadatxo hori ez, leheno egin duen bezalaxe. Eta ez dakitazute duen iruko arrastoa gainditu bari gutzi sake honek, ez da oso arroa izan. Ez oso motzkunda, janire behikuen dile, baina baiek ez du ezara ierzi. Iruko marra baino zertxo baita aurrerako dago Maite, baina pilotaren botean onden ikusteko kokagune egokia da hori. Arruti, atzetik, irutik ezkerrera sartu, Gomezek ireki, baina abiadura handirik gabe, eta orain zabaletik zabalera egin asmo zuen dejada, txapara joan zaio Intzari eta ea sakearekin berriz ere partidan sartzeko aukera izaten duten urdinek. Bai, hoi da, berriz, sakien pixka asmatzen Uxuek, eta zuzenen ezpaldin mare min iteion, eta bigarrengo pelotak da hoi aprobetxatzeko mundan, erasoako. Sakez tanto bat egina du, beraz bizi ateratzen ahal eginduko da, hau ere azpitik ateratakoa, hirua zarago bote egin duena zalantza izpirik gabe, ez du askorik gozatu Dunisek, bat eterdira joan eta arrotu eman pilotari Janirek, txokora bildu ezker Ormandiaren laguntzarekin Gomezek eta gero Sotilek atzera, Dunisek jaso, Gomez txoko amarrena luze, Intzaken aman atzera ator Zizurtarra, urrundi jokaldi egiten hasi bai, baina honetan ere ezin asmatu eta eurek izan dute tanto antzea raginte makilean nabarmen hasieratik, baina herriz ere zehaztasuna falta izan zaio Uxueren jokaldiari, hau ere urrundik eta azpitik efektu duen mozketa zatekeena txaparekin bat egin duena. Bai, eta horre pixkat atzeak etorri eta hindu baino ni uste pixkat sartzen zaiola, eta hola presaka xamarrola kolpia tira bukau nahi hortan, eta hortxe txoite horiekin haidie bestiek aurreaka, hortan dago alde handina. Sotilek jokaldia txokoan labur, berriz ere txokoan goxo-goxo Uxuek, horrengoan luze, araño joan eta gero Janirek, Uxuek zabaldu, baita Intzak ere, hori ere barruan da, ongi bildu du. Nola nahi ere, kontrakantxatik. Inartea oso ona. Uxuek eta gero bien tartean zen zuloa, eta ederto baino beto baliatu du Intzak asmatuta. Pilotak norako bide hartu behartzuen, eta Uxue batera eta bestera ibili eta gero normala ere badenez erreakzionatu ezinik geratu da. Bai, biztakin jokau du Intzak ikusi du. Uxue zabalea, Janire txokoa abituta zerela eta horre erdirako pelota hoik nahita bota du eta hoik ezinezko ditie bilentzak hori. Zona. Berriz ere bien tartera ezker orman sartuta gaizto, hau ere erantzunik izan ez duen pilota 30-10. Eta ari dira erakusten txapelketan zehar, ligaxan zehar, hau izan dela bigoterik onena, eta ez
horretarako argudio sendorik gabe. Bai, eta gaur hoxe, zukun jokatzen nahi die, bera aukerak hobeto aprobetxatzen, eta txapelketan izan ditu partidu oso gaizki jarri zizkenak, oso atzetik, baina segiteu lanien, eta gero azkenien sendotasun hoi erakutsi due, gauza zail jarritako honet, eta horrek asko egiteu, bikote honek lana hortan. Hor oso ondo jaitsi du Dunisek, tanto bikaina. Etzen erraza, txapatik oso gertu zen pilota, gainera eta erki jaitsi du, 3 eta erdi inguruan zituen oinak eta erabat hanka geldian egindako jokaldia izateak are zailago bihurtzen du gauzatzea bera, baina txapa gainean izan da eta txalo jortzea besterik ez zaigu geratzen alakoak ikusten ditugu. Bai, hoi da, ez da besteik ez. Ikusi du bikote urdin atzien da gaina bentaja honekin beti emateko aukera gehiago. Sake gaiztoa, ezker paretatik ongi atera duena Gianirek ez du askorik gozatu zabaldeatutako pilotak adaura Arrutik, Gomezek atzera, Dunisek jaso, zabalean jokaldi hautsuek, hau atzera zaio, eta hau ere oso polita izan da. Bai, hoen bai, eta hoxe pixkat, berazte hor atzea eta luzexo jokauta aukerak etorri zaizko onak aprobetxatu, azkenen oso aurrien hor derka bezala edet, hor pixkat luzau eta landuta etorko aukerak eta ber. Bantxe, behintzat, tanto atzu lortzetuen, zentzazio hobegukin bukatzeko. Hori da, egin dituzten beste tanto egin beharko lituzkete, beste 11 alegia, ez da zeregin erraza, baina gutxienez sentsazio ona eman, eta datorren astera begira bestelako gorputzaldi batekin, beste konfiantzatxo batekin iritsi, eta han nile edo biziko partida egoki jokatzea izango da orain euren helburua. Berriz ere zabalean beste jokaldi bat, hau ez da aurrekoa bezain zehatza izan, baina horretarako premiarik ere ez zuen jokaldiak berak, berandutxo iritsi baita intza, eta ezin izan baitu beste alakoxe jokaldi batekin ezin izan baitio behar horri nahi bezala eta behar bezala erantzun. Hoi da, baina beste sake bat, eta osmatzen. Sakea gaizto, Dunisek ezkerrez eroan, txokoan jokaldia hautsuek, Arrutik altxatu. Zabalegi. Zabaldu bai, baina gehiagitxo. 22 eta 12. Ez zuen arriskurik ezer erabakitzeko partida honek. Finalista garaie gaur ere, txapelketako 6. puntua izan dela uste dut. Duniserentzat eta Intzarentzat. Finalera begira konfiantzaz lepo. Hemendik 13 egunera aste 2 eskas barru. Azpeitiko Izarraitz pilotalekuan jokatuko den final horretarako, eta Uxuek eta Janirek larun bateko partida beste gorputzaldi batekin jokatu beharko dute, lasaiago, eta ahal dutela behintzat, tantoak luzatzera joan beharko lukete, baina kontuan hartu behar da, larun bateko pilotalekuak ez duela gaurkoarekin inolako zerikusirik izango, Beasaingo Antzizar pilotalekuan izango da finalardi bakarrura, eta ura askoz nobleagoa da eta jokatzen uzten duen horietarikoa. Ba, eta, frontoiek ez dauga itzekik, frontoi erra da Beasaingoa. Eta, hor azkenien presiopen jokatziek ez du launtzen, baina partidu batea da, bi bikotiek baldintza berdinetan daude hor, eta dana ematea merkoue final handi hortan sartzeko. Hori da, presioak ere izango du, bere eragina izango du, edo izan lezake behintzat, finalerdiek berez dakartelako hori beti. Eta ikusiko dugu gazteak izanik, askorentzat lehen aukera, horretarako Giraide aritu zen, aurrez finalerdietan, eta beraz finalerdi bat jokatzea zer den badaki, baina finalerdiak beti izaten dira gauza berriak, eta hor karta bakarrera zirte dozarte egin beharra dago, eta oso minutu gutxian erabaki behar da dena, eta egun txarra izateak ere, aurrerako aukerak zabuztu diezazkizuke. Egun batea jokatzenen arrisko bideuke, eta txapelketa apik antzea ibilidie, egun hauek eta kaskarrok, eta egun horretan. Egun borrako zu ondo, eta dana eman da, promozio mailako semifinal o finalerdi
behar bat ikusteko aukera daukegun datorren aste hortan, eta bueno, zenek ematen pausoi aurra. Lehen partidarekiko lanak amaitu aurretik oi bezala, estatistika emango diegu, gainbegirada txotxiki bat, sakez lau intzak, dejadaz 3, eta bien tartera eta irekita bina ere bai, 3 pilota galdu ditu orotara, Dunisek 2 egin ditu, bata bien tartera bilduta, bestea Maixuki jaitsita, eta egin beste pilota galdu du, 2 hain zuzen ere, Uxuek ere egin du, tanto sorta polita, bana sakez eta zabalean beste 3 eta beste 3 dejadaz, baina gehien bat, Oianak esan bezala, indar kantxean jardun du, partidaren hasiera xamarretik, eta janire izan da lauretan pilota gehien galdu duena, eta behar bada atzelarien lana aztertzera bagindoazke gehien sufritu duena, eta deserosoen ibili dena ere bai, zabalean tanto bat egin du, Luzaiota bigarren bat ere bai, eta 5 pilota galdu ditu guztira, 31 minutu pasatxoko iraupena, eta finalistentzat euren 6. eta zertarako balio ez zuen azken puntua. Partidari baino ez dituzte galdu Intzak eta Dunisek 8ko ligaxan, eta orain datorren astean Beasainen irabazten duenaren aurka neurtuko dituzte indarrak Astebibarru ostiral gauez Azpeitian, eta eurak aurkaria ezagutu zain geratuko dira. Bai, hoi da. Gaurko bikote Gorreia, Arruti eta Alberro datorren astea beira ez du jokatzen. Adi ongoie, beste finalerdin ze gertatzean. Eta aurkari zein izango joan. Baina, bueno, hauek txapelketa edarra joko du eta konfiantaz daude. Eta finaleako bauke denbora prepatzeko. Eta zai ongoi hauek berriz aurre egiteko da nahi. Promozio mailako ligaxka amaitu berri da, eta hemendik gutxira hasiko den eguneko bigarrenarekin amaituko da lehen mailako ere. Gorriz, finalardietan diren Barrokal eta Perez, Barrokal Perez diogu uradelako izatez bikote titularra, gaur alere oraindik kirol jertxea erantzik abertxo ikusten duzue, kantxaren erdialdean 3 kuadro inguruan atzo eta txapelketako ligaskan zehar Ane Mendibururekin aritu den Natale Aranburu, izan ere atzo Maili Barrokalek Bergaran hankan bikietan ustezko zaintiratu batekin amaitu baitzuen partida gogorra izan zen, eta tentsioak ere gurabarik ere lotzen zaitu apur bat, eta bada ez bada fisioterapeutaren esanari jarraiki gaur ez jokatzea erabaki du, datorren astean finalerdia duela kontuan hartuta, bada ez bada hobe izaten da gaur ez jokatu eta datorren astera ondo iristea Oiana, bada ez bada gaur hausteko aukera ere izango zukeelako jokatzekotan, eta hautsizkero ez finalerdirik, ez balizko finalik, eta behar bada lesio ere luzea izan liteke halako kasuetan. Bai, hor jakinez hortan gaina ez dakizula zer dan ez arriskatzi erabaki du, eta hoxe, espero ez ezarretzitie, datorren asten ondo jokatzeko aukera eukitzeko, eta gaur Natalek atzo eharki jarduntzan, eta guztua ekingo jo gaur partidu honi. Oso tanto kopuru txikian, 6an utzi zituzten okerrezpa naiz. Oskoz eta Arrastia atzo arratsaldean Bergaran, eta oso partida ona jokatu zuen, hasieratik inspirazioak jokatu zuen, amorru bizian, eta nahi eran aritu zela esatea ere ezta, inolaz bekatu, eta gaur horri jarraipena eman nahian, etorri izango da Eztegara pilotalekura, eta atzo aipatzen ibili ginen, Maili eta biok partida amaitu ostean mikrofonoz kanpo, Aranburu Perez bikoteak ere funtziona dezake, eta arriskua sor dezakete. Natale oso bizia da aurrean eguna baldin badu behintzat, badirudi eskuko lesioa atzean utzi duela, eta hainbeste babesik eta hainbeste takorik jarri gabe lasaiago joka dezakeela, eta horrek bestela ere badakargio, beste onura on bat berez sartu zalea denari,
eskuan gehiago goza dezake pilota eta horrek akaso lasaiago jokatzeko aukera emateaz gainera gehiagotan sartzera ere eraman lezake norbera eta atzean eman egiten dio Alejandrak badakigunez eta bikoteak eguna baldin badu eta Natale atzo bezala askotan sartzen ahal egintzen bada bikote hona oso lezakete Alejandrak eta biek. Bai, dudik gabe. Natale hor arazok eskukin, baina Mateu atzin uste nahi dela, atzo beste era batean jokauzun, beste konfiantza batekin gauza gata ere intzitzizkon, da orduan gaur ekiteko ere askoz, hobeto buruze asko launtze horrek, eta, bueno, bikote gorretek bakiu, atzo jokauzuen gaina, Alejandrai nabarmentzen zaio, no fresko daun, gazti da. Eta urdinak barriz, bueno, aurretik hor Martak ematen bizitasun noi bestetan bezala hemen min lezake baita, eta naroa bakiu. Sendotasun dauken atzin da, honeke bere dauken da lau pelotarik bero ematen duen. Naroaren aita Eduardo esan zidan atzo izterra hobeto zuela eta ari dela, pixkanaka osatzen eta ez diola beldurrik gaur jokatzeari eta ustez baldintza honetan iritsiko zela gaur berara, ea ondo aritzen den eta Naroarekin batera Marta Gomez, Portugaletiarra, ados pilotako kuadroko bizkaitar bakarra. Oraingoz behintzat eta aurrean ura ere bizia da, sartzeari beldurrik ez dio, batzuetan hanka ere sartu egiten du, baina hanka sartzeko egin beharreko lehen da bizikoa, arriskoak hartzea eta saiatzea da, eta horretan ez dut uste, arazo handiegirik izango duenik, hoi bezala jokatzeko prest etorri bada bertara. Marta Gomez, gainera jokoan ez errez izateak ere lasaiago jokatzeko aukera emango die eta gaur utxalak hausi jokatu beharrik ez dutela kontuan hartuta, partida polita ikus liteke eta hori ikuslearentzat berarentzat ere onuragarria izan liteke hoiana. Bai, beti presioi gabe jokatziek beste lasatia zuten mateu. Nik uste Nataletan haneke atzo oire bazuela eta, bueno, han etzan erabaki horra eta ezertako, eta, bueno, etzen egun asko zobie eakutsi zuen behaldetik Nataleta hanek, eta gaurre urdinek, Martak eta Naroak berdinez, baina, erabaki horra, bueno, zoze alda gulezakena, partidu hau irabazi berra daukena lehen postu hortan eoteko gorreile die, eta, bueno, Natola eta Alejandra zaiongo gehiago. Bigarren edo lehen zareten jakiteko berehala errepasatuko dugu sailkapena, baina aurrena pilotariei berotzeko tartetxo bat utziko diegu eta hasi baino minutu pare bat lehenago ekingo diegu berriro kontaketa lanari. Gorriz Barrokalen ordezko Aranburu eta Perez, Urdinez, Gomez eta Agirre berehala gara beratik eguneko partida nagusiarekin. Laster arte.
Hasteko prest dira maila nagusiko lau pilotariak, esana betetzera gatoz, sailkapena pantailan duzue. Iturriaga eta Orbegozo sailkapen buruz 8 punturekin, Barrokal eta Perezekin puntutan berdinduta, baina 24 tanto gehiago aberasean, beraz berdinketa kasuan ere, gaur galduko balute ere, Iturriaga eta Orbegozoren alde lirateke kontuak. 3. Oskoz eta Arrastia, 4. Mufika eta Ruiz de Larramendi, 5. Aranburu eta Mendiburu, eta 6. Gomez eta Agirre. Beraz, garaipenak baino ez die balio. Mailiri eta Alejandrari eurek irabazizkero lehen postua beraz. Sailkapen burutza hartzeko, eta bestela 21 eginik ere, emaitzarik onenean galduta ere, Iturriagak eta Orbegozok lukete sailkapeneko lehen postu hori. Beraz, hemen erabaki litekeen bakarra, finalerdietako lehen gurutzaketa da. Bueno, lehena eta bigarrena noski, lehen da bizikoak eta laugarrenak jokatuko dutelako. Prest dira, lanari ekiteko lehen mailako lau pilotariak, Barrokalek eta Perezek 22 egin behar nahita ez irabazteko noski eta lehen postu hartzeko ere bai. Eta Gomezek eta Agirrek ez dute zer jokoan izango, eta gerora ere esango dizuegun arren, aipamen txiki bat promozio mailako txapelketari dagokionez, aberaxari begira ibili gara eta tanto birengatik kanpoan dira. Gomez eta Sotil, uste genuen eurentzat zela 3. postua, Iriartek alaxe esantzigulako, gaur 10 eginda ez dira aurrerako Alize eta Ainitze, baina bai antza. Bi tantoren aldea ez da arro inolaz ere, baina aurrerako dira, eta datorren astean Iriarteren eta Lilia Ernagaren kontra finalerdian ariko dira Sagardui eta Etxeberria. Larunbat arratsaldean Beasainen, hemen hasi da partida. Marta Gomez saiatu da jokaldia egiten txokoan, eta ezin izan du pilota hori txapapera joan zaio. Lehen tantoa beraz Aranbururentzat eta Perezentzat, bat eta huts, gorriak aurretik. Atera du partidako bigarren sakea Natalek. Naroak jaso, eta gero Alejandrak atzean hastindu, Naroak jaitsi ezkerrez eraman, eta txokoan jokaldia zorte apur baten laguntzaz apika Natalek. Eskuarekin egindako keinuak horren berri eman digulako guri ez ezik, baita kantxan jokoan diren gainerateko 3 pilotariei ere, baina zortea lagun izateak ere alde pixka bat eman lezak, eta kasu honetan eman egin die Nataleri eta Alejandrari. 2 eta huts. Aranburu eta Perez markagailuan aurretik atera du Natalek, ezkerrorman sartu du sake hori, gainera imintzi ona, eta ezkerrez Alejandrak bitarditik 3 terdi ingurura, ia laura ongi arrotua. Txokoan barrena luze Natalek. Naroak eraman ezkerrez Alejandra, are atzera gotik irutik, baina baita luzeago ere. Goiko txapara joan zaio pilota hori Herrioxerrari, erdi-erdian jarri da, ezkerrak gura barik ere toki handixiagoa behar du, pilota egoki joko baldin badu, eta hor arrotzera joan da, Martaren arriskua saiestera, nola edo ala kentzera, baina arrotu nahi ez, gora joan zaio pilota hori. 1 eta 2. Markagailuan 1 eta 2 alaxe ditugu kontuak, eta Martak atera du bere lehen sakia orain artekoak
denak Natalerenak izan baitira. Bera erritmoa markatzen, txokoan barrena luze lehen bizi eta gero ezker horma bilatu nahian luze gero. Pilota arroxamarra, zabalera orain. Antxaren erditik ezkerrez sartu beharra izan dezan Alejandrak, baina baita behar bada bere eskuina bilatzera ere, orain arte uste dut bat ere pilotakarik ez duela jo. Eskuinez eta akaso datorren asterako gordetzen ere izango da. Atzoko partida oso gogorra izan zelako, gainera gorputze datorri zaio pilota hau Nataleri, eta sotamanoz ezin izan dio eutxi. Bina eta behar bada oiana, harritzekoa, Alejandra orain arte, pilotaka da guztietan, ezkerrez sartu izan liteke hori, zerbaiten seinale? Bai, aurretiken beak esan du eskubila poizka ikututa daukela, baina hortzak ez dututa partiduko aurrea ateatzeitu, gaurko ontan ez du nahi arriskatu eskubio horrekin gehiago behartzeiken, eta ezkerrakin azken partidu askotan ikusi dugu eskerrez bikain moldatzen nahi dela, beti gora etorri da txapelketa zeratiken Alejandra, eta hoxe, gaur berriz ezkerrez hola moldago ezkeo, bitu entrenamendu latza. Ezkerren berriz ondo lantzeko, eta bitu oain gonto justu atatzen jo, buelta du Marta, baina hor, Natalek txispakin ikustea boleakin, ondo moldo da, erasun da, tantoa gorri, oain berriz, motxan bar geldu zaio hor, Alejandrai eta ezkerrez. Bera gontzaio. Hori da, gero barkamen askatu dio batak besteari, ez dute elgar hartu beharko zuketen legez. Hartzerik izan, iruna markagailuan, eta aurrez Natalek jo duen boleak erakusten du. Atzo bezala, grinatxo etorriko zela gaur ere, ez dute ezer jokoan, berak behintzat ez du ezer jokoan, baina Alejandrak eskuin eskua kargatuxea duela kontuan hartuta, behar bada horrek gehiago sartzeko behar izana sortuko dio Nataleri. Launduko jo. Aldunen eta Natalek konfiantzaren guztea erasoako eta arriskutsua. Indar handian zetorren orain pilota. Aire zale egin du da pilota horren egaldia mozten. Ezin izan du ordea Natale Aranburuk hori ganoraz egin. Eta oin ez da erresa, azkenen Alejandra ezkarra zaidalako pelota iesindako gehiago izitea, txapagainen justu aliatzeenak eta zail gelditzeioik eta kote urdinak. Berduna behan partibitia junez, askotan beste ibera nola dauden egon gabe, eta ondik beak jokoeak utziezke haueke partidu aurrera eta laizke edarki asko eta segin behar du behan lanen. Sakea Martak erdira atera du, baina pixanaka erditik zabalera egiteko gogo eren ikuste izango dutela Martak eta Naroak Alejandra behartzeko. Eta orain atze pilota eraman duen, ia beginen bistatik galdua zuena Natalek, zabaleraino joan eta gero. Agirrek atzera, ezker hormatik atera Alejandrak. Agirrek, naita jaitxe bien tartera, Natalek lagunduko dio Alejandrari, jaso eta Marta saiestu, atzera Naroak, Perezeki esegindakoa gainean eta tanto. Launa. Hor zerkago golpe horrekin txapaginen. Jadek eharren atazaio, eta hor hain azkar gaina botata Marta oso atzintzion da ezin da ez errein. Sakera dator Natale Aranburu eta elkar ondo ezagutu ez arren bikote gisa orain arte jokatu ez badute ere, benga Natale esan dio Alejandrak Nataleri sakera etorri aurretik, konfiantzak ere ematen du, elkar ezagutzeak ematen du konfiantza eta konfiantzak jokoa hobia izan dadin lagundu egiten du, baina elkar ezagutzen ez dutenean ez da erraza izango.
baina tira, hobeto edo txarrago ari dira moldatzen eta partidari eusten ari zaizkio. Lazkaotarra eta Errioxarra. Bai, hori da. Ondo moldo gehi, nahiz eta alkarrekin ez gaukau. Frontoien partido horretik eta hon izan du dira eta ez dago hitzeki kortako. Alejandra gaina oso irekila eta ondo moldo gehi. Hori da, aldageletan ere izango ziren, partida aurre eta partida osteetan ere bai, beraz horretan ez dute eragozpenik izango elkar ondo hartzeko, eta orain Zabaletik gaizto bildu du ezker hormara Martak eta horri eman behartzaio tantoaren meritua. Natalek ezker hormatik askorik atera ez delako erantzuterik, nahi bezala erantzuterik ez diolako izan Martaren azkenengo tanto erabaki duen pilotaka da horri. Ez eta urdinak behan joku iten nahi dira, ez? Isilik lanein nahi dira, tanto utxoite gutxi eta bizitasunez Martak hor Zabalien leke eta ointxe Zabali juntzaio hor ondo botata zeon, baina hortxe arrastu bainen. Berriz ere bai, baina gehiagitxo eta barruan izan balitz ezen urruti, Natale behar bada iritsi ere egingo zen, baina kanpora joan da Martaren ezkertzear ona, barruan izatea merezi zuena. Bosna, markagailuan. Atera dusakea Natalek. Arroak eraman eta Natalek endu. Ezkerrez Alejandrak jaso eta gero Agirrek ongi arrotu eta ikusten da izterrak behintzat jokatzen uzten diola eta ibiltzeko ere maila bian nabarmen partidaren amaieraldera erabat amildu bazen ere hasieratik izan omen zuen aitortu zigunez izterreko mina eta oso behartuta jokatu behar izan zuen Durangaldean orain 2 aste horregatik, baina gaur beroketetan ez zaio antzeman, pixkanaka ari zaio buelta ematen eta ondo etorriko zen eta horrek ere behar bada gora egingo du, horrek ere gora egiten lagunduko dio berari ez ezik, bikotekideari, Martari berari ere bai eta bikotean ongi hartzeko arrazoia izango dute, biak puntxo-puntxoan ondo baldin badira behintzat. Ba, eta ondo idea ez, naroak bai. Esan dana, funtzionatzeko beak, naroak ondo marrauke baita eta oain earkei da pelotan eta Martak oain oso ondo aprobetxauta Zabaleko jokaldioi bikain. Indartxu eta hoi bezala Marta bizia da eta biziera bidu noski pilota. Bere senari uko egin gabe eta tanto oso polita, ez zen urruti Natale, baina bizitasunak ez dio erantzuten utzi erreakzionatzeko tarterik ere ez baitio eman besteak beste. Ez hori da, urdinek erason ibili dira, bai Naroa eta bai Marta gorriek. Dementsa ona ikusten, da hortxe erasoa geistea junda pelota hoi Marta eta sobera juntzaio. Alakoak ere baditu Martak, aukera garbia denean abiaduraz darabilelako pilota, bera joan dakizkioke alako batzuk eta kasu honetan indar hori guztia txapapean gelditu zaio. Alaxe ba. Atera dusakean Natalek, ezker horman ongi sartu gainera eta horrek bueltan ez du. Inolako erantzunik izan 7 eta 6, aurretik dira. Partidan bigarrenez, Aranburu eta Perez. Esake oso ona Natalena. Txartu zaio hor Naroa eta ezin izan dukarri. Ez da behar bada sakatzaile fin horietakoa, baina iragan denboraldiko udarazkeroztik ari da. Sakean hobekuntza nabarmena egiten atzo ere sake asko sartu zituen. Ezkerparetan Oskozen eta Arrastieren kontrako partidan eta gaur ere horren aurreneko frogantza ez tegara pilota lekuen. Gomezek luze, kantxaren erdira, Perez ezkerrez sartu da. Agirrek luze, bizi indarrandian ezkerrez horri ere erantzun dio. Alejandrak eta beste aukera garbi bat, jokaldirako etzen atxarra, eta ere lehen bezala
Martari txapapera joan zaiona, Oiana. Bai, hor... Egizain nahizun, ustet. Gauza bat baino gehiago, etorrez eskola burua, aukerako pelotazun, eta olakotan askotan. Azkar erabaki horrezitek gauzak eta bi gauza burundarenen bera. Hori da, atzo ere aipatu nuen, pilota berez hain azkarra ez izan arren erabakiak oso denbora tarte laburrean hartu behar izatea eragiten duen edo dakarren kirola da eta alakoetan aukera bat baino gehiago burutik pasazkero arrisku ere bada, guztietako bat bera ere gauzatzeko aukerarik norbere buruari ez sorraraztea. Eta kasu honetan uste dut horixe gertatuko zitzaiola Marta Gomezi aurreko tantoan. Agirre, antxaren erditik zabalera nahita, Aranburuk jaso baina eraman besterik ez du egin, txokoan askorik luzatzerik ere ez du izan Martak, barrura Alejandrak, ezker hormara Gaiztonaroak, lauterditik atera Herrioxarrak, Bizkaitarrak, antxaren erdira jaitxindar askorik eman gabe pilotari, txokoan utzi du Aranburuk, biek jozezaketen edazkenean pilotari kolpea Agirrek tira dio, eta hau gehiagitxo. Txapan gainen bai. Arrotu du. Natale Aranburu lazkaotarrak hortxe ikusiko dugu botean on egin duen, txaparen gainean okerrazpa naiz ezkerraldeko barruko ertzorretan. Hotxatea du gaina hemen egurre da eta... Horrek epaileari lagundu egiten dio eta... Zazpi eta 8 estu dira hemen gauzak, Marta eta Naroa ari dira beren jokoa egiten eta isilkako lanean pixkanaka partida gogortzen ere bai eta ez dakitzote dinen konturatu Alejandra ezkerrutxez baino ez dela ari eta behar bada eskuina bilatzera joateak ere eman diezaieke lasaria. Bai, izen laike, baina nik ustet eskubik emati baukela, bakarriken gorde egin nahi dut, eta orduan ezkerrez zai da. Eskubira bota ezkio hor dauke emateko. Bakarrik norbean joku ere asko nahazten hasizki hori egio askotan ez egio nahi bezala teatzen gauzak eta behan eseitu berdu eta aukera duzkenen aprobetxatu. Bederatzi eta 7 ezker horman sartu zaio pilota Naroari ematea joan da eta eman ez din. Ez hor, eskarret horre zaio eta kolpi azkartxo nahi baino gehiago ustetia giola eta ez du eskun jo, nahi uste eskun muturra ingurukin jogodura gaino. Hori ere izan liteke. Akatsa egin izanaren zioa bederatzi eta 7, atera du Natalek. Erdire, baina jotzeko ezker hormak ere ez dio Naroari gurako zukeen beste tarterik laga. Berak jaitsi orain ezker horma biatu nahian, Natalek eraman eta pilota arrotu, Martak jaitsi. Txokoan bertan utzi du pilota Natalek, Martak zabaldu, hori barruan da. Kontrakantxatik Natalek bildu, Naroak ekarri, este dejada bat Natalek, txost egin dio pilotak Naroari. Eta jasotzerik ez horren bestez. 10 eta 7 ederrekin mugitu dituzte lau pilotariek. Eta azkenean Nataleren bukaeraldeko defentsa horrek saria izan du gero erasorako aukera bere buruari sorrarazteko. Zabaldean lehen da bizi eta txokoan txostegin errazitako dejada batekin 10 eta 7koan lortu du tantoa. Bai hor zabalien pelota zaile garri hor Natalek eta gero hor aurrien arriskutsu da. Txapa gainen ja baitu batzuk egin da Natalek eta hor aprobetxatzen nahi da bere aukera. Naroak jaitsi, ezker horma handia jota asko sartuta, Natalek eraman. Txokoan barrena luze Martak. Perezek jaso. Eta Naroak astindu. Herrioxarrak ekarri. Eta biek bat egiten duten gunean jodu eta horrek ekarri du pilota nahi barik ere erdirantz. Marta, luze. Frontis erdira, lauterditik azkerrez Alejandra kolpea tira bai. Baina jasotzeko lain indar eman ezin. 8 eta 10. Eta bat ozkie bizkanaka gainera, inoiz ez dira gorrien gandik oso aparte ere izan, baina orain
hariko dira sortzen behar bada, partida guztiko arrisku santxazti horik nabarmenena. Bai, pelota ondo moitzen da hor zabaltxio botatare ikustea. Alejandra eskubiek gordeta ezkerra atatzeula eta bueno, batzutan hor pareta aldetiken normalen ibiltzea ezkerrez kantxan erditik gutxiotan da orduan gehiago kostatzaigu jartzi ere eta hor oinutan ez dio kolpia ondo tira bera juntzaio, baina lan handi egiten da ezkerrutxekin zaile da eta nahiko da. Baina ezkerrutxarekin aritzeko ere ari da. Oso ondo moldatzen. Bai, eskuinez bat ere pilotak adarik ez du jo, pare bat galdu ditu. Orain hirugarrena defentsan bera behartzera joan direla kontuan hartuta Naita galdutakoa, Naita aurkarien behartzearen arrazoiagatik galdutakoa, baina bigainari da eta atzetik aurrera joan eta gero ia ekartzera egin dute, baina tanto bat gehiago eman die markagailuaren ardura duenak. Bai, nik uste baietz, behatzi digozela urdinek. Ea orain argitzerik dugun. Kontu hau bederatze dituzte, geuk kontuak ondo ditugu eta nik badaezpada bestela ere. Amaikagarrena. Gorreiek amaika. Atzean lortu dute Aranburuk eta Perezek, amaika eta bederatzi Lijoazke berez. Zuzendu dute markagailuak geuk ohartarazita, amaika Aranburuk eta Mendiburuk, Aranburuk eta Perezek barka. Bederatzi Gomezek eta Agirrek sartu dira. Partidaren bigarren erdian Natale eta Alejandra. Atzera, ezkerrez. Herrioxerra. Bien tartera Naroak, Perezek eutxi. Eta Naroak Naita zabalera. Natalek jaso besterik ez dinegin, txusta jo du baina eta horrek kolpak eta zaildu dio Martari, oraingoan txokoan goxo-goxo, barrura egin du pilotak azken unean eta bere burua lurrera botata azpi-azpidik iregitzen ahal egin du da Naroa, ez din izan du halakorik egin ordea, 12 eta bederatzi, hau ere tanto mugitua izan da. Bai, oso moitu, politia ikusteko, hor gio ezker horman jota zabalea zetorren ezkerrez jarritzen zuen Naroa eta hor komodo jotzek euki. Eta beste tanto bat gorri. Hiru tantoko zuloa beraz, Gipuzkoarrarentzat eta Errioxarrarentzat. Ongi eutxi dio Naroak, Natale, etzedin sar, luze-luze Martak, bitarditik. Lautar dira, bostean ditu oinak Alejandrak, ezkerrez, jaso. Eta hiru laurdenetik hau ere luze-luze atzera, Natal etorriko da. Ia lauraino, Alejandrari lagundu nahian eta edarki jo du, Marta aurrean bakarrik izan balitz tanto egiten ahal egin duko zatekeelako, oi bezala berezko jaidurari etekina atera nahirik eta gero edarki bildu du bien tartera, hortzen zuloa, ezker hormak ere bide ematen du hori egiteko eta Alejandra katzera eginda pilota hori jotzeko abagunea izan badu ere, oso jarrera behartuan joarazi dio Martak eta eramaterik ez noski. Bai, Martako zabaletiken oso ondo aprobetxateko pelotaka da ez, earki jarri du hor ezkerruma sartuta txart pintzai hor ezkerruma ikututa asko hilda pelota hoi.
eta Martantzako tanto behar hori. Txoko Ambarrena luze Martak, Alejandrak jaso, Aroak jaitsi, nahita hori ere egin zale da, Arroarra, Martak ere jaitsi, Natale presten ordea, eta horrek ez du noski, Lazkaotarra, ez ustean harrapatu. Martak jokaldi naia, baina ere txapapera urrez beste zenbait joan zaizkion moduan. 13 eta behar bada, beste partida batzuetan bezala hor, txaritzaile joaten apurtxo bat partida. Urdinei berezkoa du sartzeko zaletasuna Martak, baina erabaki batzuk azkartxo eta egokitasunik gabe ari da hartzen. Bere buruari aukerak datozkiola tentazio hori eutsi ezinik dabilelako. Bai hortxe, hiru bat baitu, ja horra horrien aukerako pelotak hola botatzitula, esan dakon, askotan ez azkar erabaki ditze hortan, gauza baino gehiago etortzei eta, bueno, segi horako. Ezkerrez Alejandrak jaso eta Txoko Ambarrena luze jarri. Gura barik behar bada, Zabalera Natalek, barruan da pilota, Naroak bildu, kantxaren erdian utzi du aurkariari zehar begirada egiteagatik. Pilota hori Natalek, Martak kantxaren erdialdera ireki, Txokora luze gero. Aurkari janketara bideatu nahian Natalek, Noantxe eskubiz. Alejandrak atzera eta oraintxe partida hasi eta 24 minutu pasatxora jo du. Berri horrean bai. Eskuinez, nahita aurkariek horretara eramanik lehen pilotaka da Alejandrak eta gero urrundik biterditik edo biterdi bi hiru laurden ingurutik, hau ere txapapera Martak eta ez dakit ezote den apur bat desesperoan erortzen hasia Bizkaitarra. Bueno, pelote argi moitzen nahi dira, baina oso ondo moitu du, bai lau pelotari defentsane bai, erasuen argi moitu due, baina hoxe bukatze hortan, juntza jo. Berrize baina, segi brauke, igual, inbestea guztau, lanen segituta. Eta sake gaiztoa, orain Natalek, etzen eramateko erraza, eta noski ez du horrek, ez den erantzunik izan. 15 eta 10 eta pixkanaka. Pontxe bai, Ez du, esango joan dutenik, baina ari zaizkide. Markaga joan aldentzen, tantoari lotuta. Aranburu eta Perez eta akaso hau izan liteke garai ona partida eten eta horrian sentsazio emankor eta onuragarriak pixka bat ozten eteten saiatzeko. Eten aldioi, bai, ni uste. Ara, orain txapara eta gustura entzun izango dute. Beko kolore horiko zera horren musika. Martak eta Naroak. Eta orain saketik asmatzen ahalegindu beharko du nahita ez Martak. Bai, saketik aprobetxau, honek saketik minin lezake. Eta hoxe, nahiz eta Alejandra earki moldatzen nahi da nor ezker horrekin saketan, bigarrengo aukeroi aprobetxatu. Ezkerrera, hau ekarriko du Alejandrak airoski ongi zabaldu Martak, barruan da, asko zabaleratuko da pilota, baina Punpairez, ia bote lasterrean ekarri. Aranburuk, Txoko Ambarrena luze Martak hanketara nahita, Nataleri jokaraztearen, Ormabiko orain bat ere gurpili gabea, alako beste efektu duen batekin erantzutera joan da Natale, etzaio batera ordea, 12 eta 15, tanto mugitua, eta polita izan da oso. Eta askotan ezer erabakitzen ez duten partidek horretarako aukerak ere ematen dituzte, baina nahi gabe ere izango duten ikuste buruan arrabotsa Natalek eta Alejandrak irabazi behar dinago, 22 egin behar dizkinago. Bada zalantzak usatu eta ustez teorian behintzat txarren izan litezkeenekin indarrak neurtzeko. Danak dauke buruen eta bera jatzeko gogue, eta nik uste tortan nahi dila ez, Danien hor bikain jetxi du hor Naroak pelota hoi. Eta ezin ezkoen zaio Natalei. Aguantxe, bueno, beste 3 tanto segidan inditu eititu hauek sake hartzeuenen takadatxuek eta partidu handigan bizi da. Hori da, 10 eta 15-ekotik 15 eta 10-ekotik barka 13 eta 15-ekora, 3 eta hutseko partzialari esker etorri dira.
gorrien oso gainera tanto bira Gomez eta Agirre, eta orain egoera oso bestelakoa da, lehen Aranbururen eta Perezen aldeko bazena orain ari da pixkanaka Gomezen eta Agirreren aldeko bihurtzen, baina hau sake laburregia izan da. Eta errepikapenak argituko digu, bote txikia egin ote dion, barrura egin dio boteak, eta ondo eraginez izanak ekarri du urdinentzako zigorra Martaren sake ustel horretan. Bai, eta guain, bueno, berriz Natale saketik ondo moldatzen edo, eta ja, euste joen. 16 eta 13kotik 17 eta 13kora egin du markagailuak, sakez orain, Naroak ezin izan diolako, azken honi eutxi, 17 eta 13. Bai, batzuk, baitu dira Natalek, sakatzen ondo da. Hiru baditu eta bai, sakatzen ere ondo ari da, atzo alaxi aritu zen, eta gaur ere gisa berean etorri da berara, eta eraginkortasuna ari zaizkio fruituak ematen, sake bueltan ezker hormatik. Unpagoran atera gura izan du pilota hori, txapapearekin egin du bat, bete-betean alere, teknikoki eskakizun gaitz asko zekarren jokaldia zen. Natalek ganoraz egikaritu ezin izan duena. 14 eta 17 eta hori indik ez dute partida joana erabat galdua, ez dute afera Martak eta Naroak. Markagailuari eta partidari eusten orantxe asmatu behar dute. Hondiken partidu buko arte ez da Otabira arte bukatzen. Eta gaina partidu asko gortu ditu hauek bukoera arte lan egin du eta guztetu gaurre hortan saioz da. Egia da, erabat bandator zeure irakurketarekin oiana, gainera galdu dituztenetan ere tanto asko eginda eta aurkariei lan franko eman da galdu dute, eta orain Alejandrak berak eskatu dio etenaldia Maiteri, tanto bira jarri zaizkie, Martak egin du azken 15garrena, 15 eta 17, eta honek behar bada arriskoa aurrez ere esan dugu, lehen aurrez horren berri eman dugunean orduan txezutela, arrisku sentsaziorik nabarmenena, baina baita orain ere, garondoan sumatuko dute, aurkarien atxa. Bai, atzetik datornak, baina, bueno, tanto batzun aldi eduki du, baina atzetik gaur altzenak konfidentzak etortzi askotan, eta nik uste ez diela uste nahi gor urdinek behar lan nahi nahi dieta, gorreiek batzuk, baino txeite batzuk izan dituen horrekin, bueno, hortxe. Indako tanto eta beak falla dituenakin, hortxe da gainen, da partidu hondikan asko dago hemen. Jokun ez da arrema asko dago jokatzeko hendik. Jokoan zerbait bada, final erdietako gurutzaketak. Esan dugu, Alejandrak eta Natalek 22 egin beharko luketela, 22 egin beharko lituzketela nahita ez. Garaipenerako, Martak eta Naroak baina ez dute ezertxo ere jokoan, beren senezko lanari bide eman diote gaur ere, eta partida azken unean erabakiko da, zalearen mesedetan atera du. Sakea Marta Gomezek ezkerrera bildu nahian, ez du askorik sartu baina gaizto zioan. Nola nahi ere luze orain pilotaka da zuzen-zuzena. Naroak ere bai, biterdiren aurrera joan eta hau ezkerrean sartzea lortu du. Ez da iritsiko? Ez da iritsi. Ez zen iritsiko eta ez da iritsi. 16 eta 17 eta orain arriskua inoiz baino gehiago. Bikote gorriak beti gora datoz, atzetik aurrerako bidea egiten. Eta konfiantzan gora egiteko balioko zien tanto sorta luzetxo honek. Bai, eta hoxe, guen Naroak eharki luzo du, pelotoka da eharra, eta hola luzatzen unien, Martaire gero aukerak etorroko zaizko, eta bueno, hau zuzenien lortu du. Da, bai, segi berauke. Naroak jaitsi, Aranburu gatzera ez du bada arrisku handiegirik hartu nahi, Marta aurrean
Arriskutsu dagoelako, bera baino gehiago, akaso egoera zein den kontuan harturik, txokoan luze jokaldia Martak. Aranburuk eraman, Gomezek atzera, eskuinez, bigarrenez orantxe sartu da. Pilota zabalalderantz bideratzeko Alejandra, ezkerrean gaizto bildu, ezkerrez. Erdira arrotuta Alejandrak, Gomezek kontragatxatik bildu, txokoan barrena luze, gero Aranburuk, Agirrek eutxi dio pilotaka da horri eta gero bat erditik. Lau eta laur denera atzera luze, eta pilota ezkerroman sartuta Natalek eta zeinen ezkertzear dotorea. Jarraian, 18 eta 16, ez dute partide joana Natalek eta Alejandrak ere, eta hau ere teknikoki jokaldi oso zaila zena, baina Nataleren konfiantzak ematen du hori egiteko gaitasunaren eta berez barruan izango duen indarraren berri. Etzen erraza, baina haize alde duzula jokatzen duzunean, alakoak ere nahi ez da ere lasaiago eta behar bada onura emateko moduko emaitzarekin iristen zaizkizu. Pelota etzan bate erresa ez, ezker horman sartzezkon pelota bazan, baina bikain moldo da hor, eta Natalek azken ere atzozun Liga Eskako azkeneko partidu nik uste Liga osoko onena jokauzula, eta nik uste konfiantza horrek eman deiola baita gaurkore. Zalantzarik gabe, hirugarrenez eskuinez. Alejandrak ezkerrera gaizto bildu du, ezkerrez Naroak altxatu eta Aranburuk atzeratu, karga badarama, ekarri ordea. Arroarrak luze, kantxaren erdira Aranburuk, ongi eutxi, eta Natale saiestu. Naroak oraingoan arrotu lezake, eta baita ederki egin ere. Zabaletik ezkerrez, Alejandra. Ezkerrean bildua, irutik luze, biter dira, txokoan barrena. Martak, Naroak ez Natalek zabaledatu, eta gero esku inoiz azker hormara, bien tartera bildu. Martak oraingoan zirrizta gaiztoa, gurata horrexetara joan eta gero berriz ere gauza bera, txoste egin dio pilotak Nataleri, eta ekartzerik ez du izan. 17 eta 18, hemen ez dago ezertxo ere erabakita hoiana. Eta Martak ere ez lagundu arriskua izan lezakeela. Oain gontan urdeiek ikusi jo erasuan, pelotakadak onak berda bezala jota, eta horrazkenen sari eman dile, bukaerako Zabaletiken txosta erainez Martak, bikainet tantua. Gomezek atzera sake bueltan luze. Lau terditik ezkerrez Alejandrak eraman eta Marta saiestu. Ez du askorik gozatu, baina ezkerroman saltzeko adin eman dio. Naroak atzera Martak, hau ere ezkerrean sartu da, ezkerrez jaso. Herrioxarrak zabalean jokaldia, horretara ere batzuetan joaten da, bai ederki asmatu horrengoan. Bai, oso ondo hor Naroak oso ondo bototakoa, hortzan Natale, baina bikain mota da hor zabalak jokaldi hortan, luze eta bizi gaina. Eta Naroak aur partidu oso nahi da ez, asko eusten, hor berdanin jeitsi ondo markauta, eta geho Martak zen ditu txeitie batzuk, baina hor aurretiken pelota astintzeu eta partidu serio batzen nahi dira. Txokoan barrena luze, indartxu Martak. Alejandrak eraman eta Naroak zabaletik, ezker hormandia jota arrotu. Perezek jaso, Gomezek atzera, ezkerrez luze, eta laugarren sartu da eskuinez. Alejandra ezakit amarrera iritsiko den. Jaitsi, Naroak, eskuinez azkenean. Azkenunean esku zaldatuta Natalek, atzera Martak, ezkerrez jaso. Alejandrak, eta hor gainera etorri zaio pixka bat, eta eskuinez saiatu da. Azpitik zabaltzen, baina paretan hainbeste sartu da. Ezin izan baitu jokaldirik nahi gizan diseinatu egikaritu 19 eta 18 eta berriz ere arnasaldi txikia Natale Alejandra eta kanpotik bultzaka hariko zaien mailentzat. Bai.
Atera du Natalek. Ezkerrean sartu gainera. Izan du alera erantzuna. Ez zen erraza, baina atera du aurrez beste bat geratu zaio erantzunik gabe. Baina hau edarki ez dino beki atera du ezkerrez Alejandrak. Martak arriskua badu badazpada berak erabaki du Zabalerantz bideratzea soa ezkerrez. Luze arrotu astindu Agirrek baita Alejandrak ere indarrandiek eman barik ordea sartu du ezkerparetan Naroak Alejandrak eraman Martak luze txokoan barrena hain bestezkorrona sartu gabe atzera Gomezek bost erditik ezkerrez eraman Alejandrak Marta atzera bosgarrenez eskuinez Alejandrak Aranburuk atzera bat eterditik indarrandian gerria sarturik pilota horri Agirrek jaso, Zabalera Natalek Zabaletik Zabalera jokaldia bizi Martak sotamano zeutsi dio Aranburuk, txokoan luze orain aurkariak nahastu guran Naroak bigarrenean Zabalera jotzea erabaki du nahita eta intentzio aski garbiarekin Zabalean jokaldia Natalek baina txaparra batu du pilotaka da horrek Frontixerako bidean Emeretzina eta ez zinantzen madakioke partida honi ez bide garbirik, ez da joera argirik ere. Ez zaio antzematen ez, la pelotarik hor. Oaine gorriek pentsa bikaina gutxi du, erabat urdinik erasun. Eta, bueno, bukaerako txapa 8 ire guztu hartuko zen urdinek, lan asko inberagake. Ez dut horretan inolako zalantzarik. Marta torsakera. Emeretzina berdin markan gaiuan ezkerra sartuko da Alejandra. Sartu bai, baina jo besterik ez du egin, ez zineutxi, ez zinarrotu, ez zineraman 20 eta 19. Atzetik aurrerako bidea egin dute, aurretik jarri dira tanto alde txikerragatik bada ere. Orain aldeari eusten dioten eta 22-garrenera iritsi daitezke Marta eta Naroa. Hartzean aurretik? Aurrez 4 eta 3 ere izan dira eta ordutik beti izan dira aurretik. Natale eta Alejandra 4 eta 3 eta 5 eta 4 ere joan dira, baina aspalditxoko kontuak ditugu horiek. Alejandrak jaso bai, baina txapa jo du pilotaka da horrek, 21 eta 19 eta uste dut oraintxe hautsi behar zaigula partida. Bueno, oandiken partidun bukaera da, baina ez da bezara erabakita azken batzante hauek garrantzitsu gizeteia, baina... Bale, esan dio Natalek Alejandrari, 21 eta 19 elkar ondo hartzen ari dira. Azken sakea Martak, ikus dezagun, zer ematen duen, azkena izan daitekeen tantoak. Ezkerrean sartu du sakea, eraman Alejandrak. Zer nolako defentsarako baliabideak dauzkan. Errioxarrak ezker utxez aritu da gehienean, baina ezkerrak ere funtziona dezake beragan atzera. Oraingoan eskuinez, 6garrenez, sartu delarik. Atzera Tornatale, ez zin saiestu Marta, azkenean Naroak joko du. Pilota horrek Martak espero baino gehiago egin duelako ezkerparetaren ingurumarira. Antxapen erdialdetik bildu. Gainera etorri zaio Alejandrari baina jaso. Zabalean jokaldia Martak baina txapara. Eta hemen ez da ez errerabaki oraindik. Eta hemen Zabalean gugandik gertu ditugun laguntzen baiten oiuak ere entzungo zenituzten behar bada mikrofonotik hor. Mairen aita Felix Barroka hementxe da. Eta baita zeure bikotekide. Gera ere guztiak batzuei eta bestei bultzaka. Finalerdietan zein izango den zeinen kontra oraindik ez dakigulako. Tanto bat edo bi beharko dira horretarako. Azken aurreko edo azkena jokoan luze. Txokoan barrena Natalek. Ezkerrez sartu da orain Alejandra. Luze Martak. Bitik lauter dira, bostetik ezkerret jaso. Errioxarrak. Martak jaitsi. Ezkerrean sartu du. Baina baita ezkerrez ekarri Natalek ere. Erdira orain iregita gorputzera nahita.
Agirrek Aranbururi, atzera oraingoa, luze eta bizi. Bost eta erditik ezkerrez Alejandrak jaso, nahikoa karga eramanagatik pilotak. Aranburuk atzera eta ezkerrera eraman. Agirrek. Alejandrak jaitsi eta galdu, hausi izan du. Berak galdutako laugarrena, erasoan zela galdu duen lehen da bizikoa. Eta 22 eta 20 emaitza zarago partida gustagarria eskaini digute lau pilotariek eta laurak zoriondu beharko ditugu. Horrexegatik bakarrik bada ere. Bai, dudai gabe, behan horrena ematen jardun die urdinek. Lanea arrain due, partidua ikustetzen, ez da errexea jokatzen hor, atzele bat hola jokatzen nahi danien, alda behitea, baino behanak eiten seitu due, oso ondo inda behan lana, eta gorriak berriz, hoxe, Natale jokatzeko, tanto ehar asko lortu ditu, eta Alejandra zesan, ezkerrutxez, holako partida ateatzie ez da nola nahiko lana, eta, bueno, bukaeran emozio handile eukidu gaina bukaera arte hor estu junda, eta, bueno, gustagarri publikoentzako. Zalantzarik gabe, zazpitan tira dio kolpea eskuinez, 6 izan dira balekoak, azkena ez da frontisera iritsi. Eta beste zertan jarraitu baino lehen argitu dezagun, zertan geratu diren gero ere berriz gogoraraziko dizuegun arren, finalerdietako gurutzaketak. Bi tantoren alde negatiboagatik lehen finalerdian dira. Iturriaga eta Orbegozo eta eurek jokatuko dute larun bat arratsaldean Beasaingo Antzizar Kiroldegiko pilotalekuan arratsaldeko 5:30 hasiko den jaialdiko bigarren partidan finalerdia Maite Ruiz de Larramendi Mujikaren eta Olatz Ruiz de Larramendiren aurka. Eta ondotik, bigarren finalerdia igande arratsaldean izango da Legazpin eta ondo diogu arratsaldean izango da. Hemendik gaurrerako jaialdi, gaur arteko jaialdi guztiak goizez izan direlako igandeetan arratsaldeko 4 inguruan hasitan lehen da bizi neska txikiak, gero osagarri legez beste partida bat ere izango omen da, artean itxigabea da guztiz jaialdi hura, eta ondotik bigarrenaren, lehen mailako bigarrenaren eta hirugarrenaren arteko partida, Leire Oskoz eta Amaia Arrastia batetik, Maili Barrogal eta Alejandra Perez bestetik, eta bada ez bada, eurak orain behar bada pena pixka batekin ere izan litezke, baina Alejandraren eskuineskua justu badago, eta Mailik ere atzoko partida gogorraren ondoren, bikietan zaintitaturen bat edo mina izan baldin bazuen, egun bat gehiago errekuperatzeko, horri begira ez dira eta ez ziren, gaurko partida amaitu artean horri begira ez ziren zalantzarik gabe egongo, baina behar bada mesede pixka bat ere egin diezaieke, egun bat gehiagoko errekuperazio tarteagatik, eurei. Bai, bueno, hain hastia rekuperatzeko, ez? Azkenin Alejandra, esku bikin ez ikutze hori zerbait da, eta Mailik partida guztiare bai, eta, rekuperatzeko beharko aste hau, eta behan puntu lortzie dauken igandeako. Eta finalerdi oso politak geratu dira, eta irekiak, eta lehen esan dakoa, promoziorako esan dugu, promozio mailakorako esan dugu, baina lehen mailarako ere kontuak berdinak dira, baldintza berberak guztientzat, 22 egiteak saria, 22 ez egiteak, zigor handi xamarra finalaren atarian geratzearen atxekabea, Oiana. Bai, da, liga ikiarri jaitie, justu antzin ibileta laugarren lort sartzie. Azkenen finalerteko berdin da, egune bakarra izitea eta hor egin berra dago tana. Eta orduan horrea jungerko dugu aldan partidu honena eta dana matea, lau bikotiek, asteburu hortan, eta ia hori lortzeko gaigean danake. Tentsioak egizite eta tentsio horrek ez du zapuzten bakoitzen honen amateko.
Elkarrizketetara jo aurretik errepasa ditzagun gaurko partidako estatistikak. Aranburuk tanto asko egin ditu, baita asko galdu ere, asko sartzeak hori dakarrelako. Besteren artean Ausaz Sakez eta Ausaz Airez eta Dejadaz bana egin du, irekita beste bat ere bai. Eta Sakez beste 3, 7 pilota galdu ditu orotara. Alejandrak 4 pilota galdu ditu, horietarik 3 ezkerrez, azkena eskuinez Dejada egitera, urrundik Dejada egitera zijoala galdua, eta Ausaz zorte pixka baten laguntzarekin egin du eginiko tanto bakarra. Martak ere hoi bezala bere sen eta jaidura erasokorrari bide eman dio eta tanto asko egin ditu, bana Dejada zatzean eta bien tartera, beste 2 moztuta ere bai, eta askotxo galdu ditu, 9 horietarik bat tartean Saketik falta eginda galduriko pilota izan da, eta Agirrek 3 egin eta galdu ditu, moztuta atzean eta zabalean egindako 3 Banakakoak urren azurren eta 3 pilota galdu ditu esan bezala. Azken emaitza 22 eta 20. 6. Zirenen mesedetan, Marta Gomezen eta Naro Agirreren mesedetan eurentzat ezer erabaki ez duen partida, baina maila ona eman dute eta gutxienez oiana sentsazio onak eman da bukatu ahal izan dute ligaxka, eta horrek ere bikote gisa maila ona emateko eta behar bada etorkizunera begira horrelaxe jarraitzeko aukera emango die Martari eta Naroari. Bai, hoi da, azkenin bukaera ona mate asko bale jo. Sentsazio aldetik eta hola. Nik uste ligaxka ez duela txarra jokau. Puntuek lortu, puntu falta izan du, bestela horre ondia partidu askotan aurretik bukaeran galdu ditue, baina partidu asko gortu ite eta hortxe ondia, baina bakarriko hoxiek puntuk berriziteia eta hoxiek falta izan duela. Eta galdu dituztenak ere oso tanto gutxigatik galdu dituzte, eta Nataleri eta Alejandrari ere meritua eman, oso partida ona egin dutelako eta garaipena ez dutelako aparte izan, arrisku sentsazio handia sortu diete aurkariei eta lan ona egiteak ere merezi izan die gutxienez zalearentzat partida gustagarria eskaintzeko. Bai, hoi da. Gustagarria eta gaina emozio horrekin ez, eta bueno, ustete. Lau pilotak ere gusto galditu hiela eta oainia, ze kondatzen. Ea bada zer kondatzen diguten, hauxe partidaren analisia, hemendik aurrera pilotarien hitzak entzungo ditugu, lehen da bizi irabazleenak eta gerora galtzaienak. Goazen beraz, geure komentario postutik elkarrizketa esetera, lehen bizi Marta Gomezen eta Naro Agirreren berbak aditzera. Zelan zera de bakoitziak gero baino bere bertuo. Hau nire jertxea lau izan. Vale, bajo de jarra zen. Neskak, partida gogorra jokatu duzue, estu eta larri bilizarete bi bikoteak zenbaitunetan, baina azkenean atera duzue partida aurrera, zorionak. Bai, gaur esango nuke, txapelketa osoan ez bezala, geukun gehala atzetik eta remonta geukin duela. Eta ondo aritu zarete, bikote gisa ondo funtzionatu duzue, eta pentsatzen dut, ligaxa puntuarekin amaitzeak ere konfiantza emango dizuela, hemendik aurrerako lanetarako. Bai, bueno, gila esan ja txapelketatik alauta geunden, baina bueno, esan dezuna, txapelketa, bai, bukatzia puntu bat o partida irabaziaz, horrekin guztua. Egia esan partida hasieran igual fallo asko ondian ere ustez, baina gero bigarren erditik aurrea partida politia izan da. Alejandra ezkerrutxe zaritu da gehienean, zeuek eskuinere askotan ez diozu bilatu, baina ezkerrez ere ederki aritu da. Bai, ezkerrez defentsa ondia daka, eta bueno, eskuila Dejada eta Pareba botatzen ditu, baina Natalek ekurritzezun, egia da gehiago ere botatzea genukala, baina bueno, ja azkeneako gehiago lesionatzik ez du merezi, ja kale hauta geunden, da bueno. Eta atzean arrotu duzu pilota, Naroa? Bai, gaur egia esan eskutatikan eta ondo fresio neon, goguakin neon jokatzeko, eta guzta bilin ez pelota aztintzen. Eta Marta, Natale atzotik Bergaratik inspiratuta etorri da gaur, aurrean asko nahastu zaitu, baina baita zuk bera ere. Sí, he notado a Natale bastante bien. Me ha gustado mucho jugar contra ella, aunque mis ánimos dijeron lo contrario. Pero sí es verdad que he acertado yo también, así que muy a gusto, la verdad. Alejandrak ezkerrez aritzeak behar bada aukera gehiago sortu dizkizu pilotak da entregatu duenean jokaldiak egiteko, eta batzuk ere egin dituzu, hoi bezala oldarkor eta senez aritu zara, eta horrek emaitza onak eman dizkizue gaur.
Sí, hemos notado que Alejandra tenía mal la mano, ha estado hoy con la zurda y muchas de las pelotas, la mayoría nos las ha dejado ahí. Muchas veces he podido dominar, otras veces me ha botado un poco mal y he andado con fallos y dejándolo ya a huevo y luego Natalia me ha dominado, pero bueno, eso. Puntu gutxirekin amaitu duzue ligaxka, baina behintzat lehiak horri izan zarete eta galdu dituzuenetan ere tanto asko eginda galdu duzue. Gaurko puntuarekin valorazio hobea izango da, baina txapelketaren oroa hartuta ere bai, hala? Sí, es verdad que la competición no ha estado nada mal, hemos estado ahí dando guerra siempre, aunque no hemos podido conseguir muchos puntos. Yo creo que nos lo hemos pasado bien, hemos conectado bien como pareja y por mi parte ha sido un placer jugar con Naroa por todo lo que me ha enseñado, he aprendido mucho y jugar contra ellas también, mi primer año aquí ha sido súper bueno. Eta azkena zuretzat nolakoa izan da, lehen urtez titular aritzearen esperientzia gogorra izango zen, baina ikasteko aukera ere emango zizun, ezta? Yo sabía que iba a ser duro, pero sobre todo sabía que me lo iba a pasar muy bien, que iba a aprender un montón y eso, que he tenido mucha suerte con la compañera que he tenido y a ver los demás campeonatos, a ver qué tal. Aurrera jarraitzeko konfiantza emango du, noski. Ederki baneskak, zorionak eta eskerrik asko. Hauexek irabazleen hitzak, gaur Irrizabalarekin etorri dira biak eta gustura joango dira urren ez urren Portugalete eta Zestoara Naroa eta Marta eta Naroa. Eta badatoz Natale eta Alejandra. Gure galderei erantzutera ere neskak. Ez duzue behin ere jokatu elkarrekin, baina ederki hartu duzu elkar. Bai, jokauen urain dala urte batzu promozion batea, baina, ja denboa batea jokau eta, nik uste alde uno benain deula, eta, naiz da puntu ezata ondo jokau deula. Atzo partida handi egin zenuen Bergaran, gaur ere bai? Nik uste atzo, hobeto ibili nintzela, gaur igual faio gehiago, baina, egia esan, nijon partidukin nijola gaurko asteburua ona izan dela, baingoa, eta, guztua. Zuretzat etzekarren ezer, gaurko partidak ez irabazteak ez galtzeak, 22 egin bazen dituzte larun batean aritu beharko zuten Mailik eta Alejandrak, baina behintzat lan hona egin duzue eta horrekin geratu beharko duzue. Bai, azkenen ni partidue tokatzeanen, naiz eta ez joka bezero danak 22 jute gehala, eta ezin da izan pena alde hortatik, baina guztua indakokin. Eta Marta aurrean oso bizia da, baina horrek zeu ez zaitu kikildu. Bakit bere jokue kizon bisitasune dela pelota ematea, eta egia esan saia naizela nire igualeiten. Y Alejandra, hoy has jugado prácticamente con la zurda, si no he contado mal, solo has golpeado la pelota 7 veces con la derecha. ¿La querrás guardar para la semana que viene? Sí, a ver, la verdad es que tengo la derecha el otro día ya un poquillo tocada. Entonces, hoy ya era prácticamente el jugar el partido como fuera y ya está, pues con la zurda, además que lo he hecho bastante bien, estoy contenta, así que ya está. Lógicamente, como cualquier profesional, habréis ido a por la victoria, no ha podido ser, pero esto os da quizás un poquito más de margen de recuperación, porque con los cruces os tocará jugar el próximo domingo en Legazpi. Sí, a ver, la verdad que pues eso, hemos ido a tope, no ha podido ser, pues no pasa nada, da igual. Lo hemos hecho muy bien juntas, he estado muy a gusto con Natalia, o sea, ha jugado súper bien. Y nada, pues a tope el siguiente y ya está, que es una derrota y ya está, no pasa nada. Os esperan Leire Oscoz y Amaia Arrastia en la semifinal. Sí, a ver, la verdad que son unas compañeras pues que todas somos muy buenas y pues eso, Oscoz y Arrastia pues es una pareja muy dura, muy seguras, pero bueno, iremos a tope y recuperadas a tope. El partido, por lo tanto, se prevé duro. Sí, a ver, sí, se ve bastante duro, pero bueno. Iremos tranquilas, que sea lo que tenga que ser, si ganamos bien, si no, pues también y ya está. Perfecto. A tope. Perfecto, eskerrik asko. Gracias. Hauexek Nataleren eta Alejandraren hitzak eta Galdugarren Irrizabalarekin etorri dira ona, eta gero orain onantza gatoz. Amaitu dira ligaxkak koiana eta hemendik aurrera Ila da biztiko 3 partida datoz, promozioko finalerdia batetik eta lehen mailako beste biak bestetik. Eta ordena karta bakarrera jokatuko da. Alejandra eta Maili lider izan dira, edo lidertzaren atarian geratu dira, baina oso maila ona eman dute. Zuek ere bai, elkarren kontrako gurutzak eta saiestu duzue. Behar bada finalean berriz ere, elkar ikusteko aukera izango duzue, baina aurkariek ez dizkizuete, ez batzuei ez besteei, horretarako lanak erraz jarriko.
Ez, hoi da, ez da, ezer erabakita ez, egun batea eotzer gertalaike, eta larun baten guk Maite eta Olatzen kontra jokoko dugu, berriz aurreko partiduk ez dauke ez esateko hor, orduan egun hortan egin beharko joa lanak ondo finaleako txartela lortu nahi badau, eta hortan saiatuko gu guru lana aitea. Eta iganden berdin, Maiek eta Alejandrak oso ligaxka ona egin due, baina Euskoz eta Arrastiare horrangoia zai egun hortan, eta nik uste egun batea tanak daukela arrisko eta lanak ondo inberko gela. Maite eta Olatz beti gora atoz gainera, Uraparretan dira azkenengo partidetan erakutsitako mailak aditzera ematen duenez, eta orain arriskutsuak izango dira beraiek ere, atzean Olatzek asko ematen dio, eta eguna baldin badu, eta izango duela uste dugu, eman egingo dio, datorren larun batean ere, eta Jerarentzat ez da aurkari erosoa izango, atzelaria dena berez, Maite aurreko kuadroetan, pixkanaka hartu duelako konfiantza handia aurrealde horretan. Bai, aurrealde hortan, aseratiken bai, gero eta hobeto moldeu da Maite, eta Olatz asera baino gehixo luzatzen nahi da, baina guk gure lana eitea jongo gea, nik aldeten gehiena luzatu, eta Olatzen zaparraldi hori atzaldetik behintzat eusten saiau, eta gero aukera probetxaute berditxeu, eta frontoia hitzaki ez dauke, guk ez, eta dana batea jongo gea. Aurrez, bigarren mailakoa, Iriarte eta Ernaga, Alize Sagarduiren eta Ainitz Etxeberriaren aurka finalerdi bakarra, finalean zain dituzte gaurko irabazleak, Arruti eta Alberro Aste barru Azpeitian, eta ondoren igandean Legazpin beste finalerdia, aurrez atariko beste partida batekin artean esan dizuegu ez da gauela itxita jaialdia, eta beraz ez din diezazuekegu esan zein izango den lehen partida hori, Legazpiko lehen partida hori, baina bigarrenean Oskoz eta Arrastia Barrokaleren eta Perezen aurka galdetu behar dizut, ezagutzen duzun Legazpiko pilotalekoa, ados pilota behin ere ez da izan bertan, baina zer nolako pilotalekoa den ez dakit jakingo duzun, izango duzun horretaz referentziarik. Ez, neonek ez dut jokau behin bertan, eta ados pilota bezalare bertan ezkera izen, orduan, danantzako pelota leku berreile izangoa, eta baldintza berdinetan izango dira danak iazenek dauken egun honena aurrea egiteko eta finala hortan sartzeko. Partida hori Oskozek eta Arrastiak jokatuko dute batetik, eta Maili Barrokalek eta Alejandra Perezek bestetik. Azken kontutxo bat ere aipatuko dugu, Legazpikoa arratsaldez izango da, arratsaldeko 4 inguruan hasita lehen dabizti neska txikiekin eta maila nagusiko partida biekin gero, osagarriarekin eta finalerdiarekin gero, eta beste kontu bat ere bai, aurkezpenak izango dira finalerdietan ohi bezala Beasainen eta Legazpin, Beasainen Beasainen asteazken arratsaldean izango da 5etan, eta datorren osteguna San Jose eguna jaidenez, oraindik Legazpiko udalarekin ez du berba egin ados pilotak, baina aste arte edo eguazten arratsaldean izango da hori, eta noski sare sozialetan eta Goierriko hitzan pentsatzen dut izango duzuela horren berri. Besterik ez beraz, pilotazaleok beratik, horrengo hitzorduak finalerdiei dagozkie, larun batean Beasainen 5:30 aurrera, arratsaldeko 4 inguruan, Legazpin igande arratsaldean bigarren eta azken hitzordua. Plazer produzue ordura arte, gu zain izango gaituzue batean zein bestean kontaketarako prest, eta zuek hor bazinate, poz galanta, bertan Beasainen eta Legazpin, eta bertan ezpada baita Leio Honetxen bestaldetik ere. Datorren astera arte beraz, ondo izan eta arratsalde on beratik. Arratsalde ona izan.